Kaixo! Tximeleta naiz. Intsektu hegalaria naiz. 4 hego ditut, eta burutik 2 antena ateratzen zaizkit. 6 hanka ditut. Jaio nintzenetik metamorfosi zoragarria burutu dut. Hasieran, arrautza besterik ez nintzen. Gero, larba bihurtu eta hostoak jaten hasi nintzen. Ondoren, pupa bilakatu nintzen. Horrela, babestutako leku batean zain egon nintzen. Azkenean, hegalak atera eta tximeleta liluragarria bihurtu naiz. Ni Euskal Herrian jaio nintzen. Hala ere, nire familia munduko leku askotan hedatuta dago. Basoak eta landak gustatzen zaizkigu. Temperatura epela edo berokoak. Bertan aurkitzen baititugu elikatzeko belarrak, uriturriak edo zomorro txikiak. Goseak nagonean, nire mihiak irikia luzatu eta lastotxo baten moduan likidoak xurgatzen ditut elikatzeko. Hemengo gizakiek hitz ezberdin erabili ohi dituzte ni izendatzeko. Inguma, jankoio, mitxeleta, sorginoio, mitxirrika, pinpirin edo txiribiri, besteak beste, baita mariposa edo papillon ere. Gutako batzuek begiak bezalako marrazki batzuk ditugu hegoetan. Badakizu zertarako diren? Animalien begiak imitatuz, harrapakariak uxatzeko. Benu ba, nektar pixkatxo baten bilanoa orain. Agur! Alzenekien tximeleta arrautza zela jaio aurretik. Eta ikusi alduzu inoiz tximeleta bat begi itxurako orbanekin? Hurrengor arte. Agur!